Urtebete da, Ekida arte ekimen sozialista sortu zenetik. Urtebete, artea estrategia sozialistaren arabera antolatzeko lanetan ari garela. Derrotismoaren testuinguru kulturalean, artearen merkantilizazio basatiaren eta bere ondorioen aurrean, orokortu eginda apolitikotasuna eta individualismoa. Eta arteari, bere funtzio politiko iraultzailea bera ere ukatu egiten zaio. Baina iraultza sozialistaren autua berriro ari da gorpuzten. Eta arekin sortzen ari dira arte politiko eraberritu baterako baldintzak. Arte sozialista antolatzea posible eta beharrezkoa da. Arteak kultura kapitalista betikotzeari utzi behar dio, kultura komunista elikatzeko bitarteko izan dadin. Bide horretan aurrera pausoak ematen jarraituko du Ekidak. Proiektu artistikoak sortzen eta hedatzen, lan egiteko baliabideak eta esperientzia metatzen, eta lan artistikoa antolatzen. Musikan, arte eszenikoetan, literatura ekoizpenean, gero eta diziplina gehiagotan. Artea ez dezaten gehiago diruak eta interes individualek gidatu. Artistek, indar bateratu gisa, artista kolektibo gisa, antola ditzaten beren gaitasunak. Arte sozialista antolatzea posible eta beharrezkoa da. Arte sozialista antolatzea posible eta beharrezkoa da. Arte sozialista antolatzea posible eta beharrezkoa da.